gaur abenduak 19 ditu asteartea da, astera goaz, egunak zizkiguna bestekin. Ezkerrak ezetzari eutsi dio zerrenda bakarraren auzian batzarrari bizkarra eman da. De Simonek esan du PSNek lista bakarraren kontra aurkeztutako legea babestuko dutela. Zerrenda bakarraren kontrako PSNren lege proposamenari osoko zuzenketa aurkeztu dio Geroa Baik. Zerrenda bakarraren auzian Labek eztabaida publiko baterako konbita egin du. 2018rako 204,5 milioi euroko aurrekontu proposamena aurkeztu du Iruñako udalak. Espedientea ezarri diote Gas Natural, Fenosa eta Endesari 2016ko urritik 2017ko urtarrilera bitartean argindararen prezioa manipulatu izan zutelakoan. Nafarroako gobernuak etxebizitzak eta hirigunea diseinatzeko beste modu batzuk hartuko ditu kontuan, adibidez, zahartzearen egungo erronkei aurre egiteko. Osasun departamentoak berriz bultzatu du osasun zerbitzuen erabilera eraginkorragoa sustatzeko kanpaina bat. Motor gidari bat larri zauritu da Iruñako Biurdana kalean izandako istripuan. Olentzero San Ignazioko gaztaina saltzailearekin etorriko da aurten Iruñera. Gaurko albisteekin hasteko ezkerrak ezetzari eutsi dio zerrenda bakarraren auzian batzarrari bizkarra eman da. De Simonek esan du PSNek zerrenda bakarraren kontra aurkeztutako legea babestuko dutela. Zerrenda bakarraren auzian ezkerrak bidelagunak aukeratu ditu UPN, PSN eta PP alor politikoan, Comisiones Obreras UGT eta FABNA sindikalean. Era berean oposizioaren aldera lerraturik bizkarra eman dielauko gobernuari eusken dioten gainontzeko indarrei, gehiengo sindikalari, euskalgintzako eragile guztiei eta orain baita batzarreko militantei ere. Atzo berretsi zuten larunbateko manifestazio jendetsuaren ostean ere ez dutela ikusten jarrera aldatzeko motiborik. Iragan astean eginiko barneko txulta baten ostean zerrenda bakarraren alde agertu zen batzarre larun batean, baina koaliziokideen presioa ere ez da nahikoa izan ezkerraren bide horri aldatzeko. Ezkerrako legebiltzarkide Marisa de Simonek atzo adierazi zuen kontrako jarrerari eutsiko diotela lista bakarrak izan dezaken bideragarritasunari eta berme juridikoari buruzko zalantza berberak dituztelako oraindik ere. Koalizio osatzen duten bi alderdien arteko desadostasunei garrantzia kendu zien De Simonek zerrenda bakarraren inguruan dituzten jarrerak ez baitira hain ezberdinak ere. De Simonen ustez negoziazio prozesu baten alde daude biak ala biak eta hori exigitu dioten Nafarroako gobernuari. Hezkuntza departamentuak ez du oraindik zerrenda bakarraren prozedura aurkeztu eta arduragabekeria galanta da hori Simonen aburuz. Areago, gobernuak lista bakarraren aukera mai gainetik kendu ezean PSNek aurkeztu duen lege proposamenaren alde eginen dute ezkerrako bi parlamentariek helduden osteguneko osoko bilkuran batzarreko militantei nahiari entzungor eginez. Eta honekin lotuta zerrenda bakarraren kontrako PSNren lege proposamenari osoko zuzenketa aurkeztuko dio Geroa Baik. Hezkuntza departamentuko lan deialdietan kontratazio zerrendak hizkuntzen arabera bereizi nahi izatea eta azken urteetako segregazioa legez blindatu nahi izatea arauaren araberakoa da. Hori ondorioztatu duten Nafarroako parlamentuko zerbitzu juridikoek Geroa Bai eta EH Bildu taldek eskatutako txostenean. Ebazpen horren arabera, PSNren proposamenak ez du Espainiako estatuaren eskuduntzarik bere gain hartzen eta oposizietako hautagaiei kalterik eraginen lieken atzerako eraginkortasunik ere ez du. Horren aurrean, osoko zuzenketa aurkeztuko dio Geroa Baik PSNren lege proposamenari ostiraleko eztabaidan zerrenda bakarra baita irakasleen eskubideak ziurtatuko dituen tresna bakarra. Ikusteke dago orain ezkerrak zer eginen duen Geroa Baiko osoko zuzenketa mahai gainean jarri eta gero. Gainontzeko alderdiei dagokienez, EH Bilduk ere ez du begionez ikusi txosten juridikoaren emaitza, izan ere, euskaldunak zokoratzen ari dilerakoan dago. Adolfo Araizen hitzetan oztopo juridikorik ez dago, bi aukera politiko baizik. EH Bilduren ustez, aukera batek eskubideak murrizten ditu, besteak ez.
Ahal duguk ere zerrenda bakarra defendatu du euskararekiko jarrera gaur egunera egokitu behar delako egoerak dinamikoa izan behar duelako. Bestaldean oposizioko alderdiak UPNek, PPek eta PSNek zerrenda bakarraren kontra batuta segitzen dute gobernua sostengatzen duen ezkerrarekin batera. Harago joan dira erregionalistak. Espartzaren irudiko euskara inposizioa da eta lauko gobernua inponitzen saiatuz gero aurrean izanen du UPN. Eta zerrenda bakarraren auzian lab sindikatuak eztabaida publiko baterako gonbita egin du. Zerrenda bakarraren auzian ezkerrak agertutako jarrerak ezkarritzat jo du lab sindikatuak eta eztabaida publiko batean parte hartzeko gonbita egin dio. Zerrenda bakarraren inguruan aurrez aurreko eztabaida publiko baterako deia egin nahi dio, beraz labek ezkerrari bakoitzak bere argudioak eman ditzan modu ideki eta demokratikoan. Gehiengo sindikalari eta irakasle gehienei bizkarra eman izan egotzi die labek ezkerrako kidei. Eta zerrenda bakarraren auzia alde batera utzita 2018erako 204,5 milioi euroko aurrekontu proposamena aurkeztu du Iruñako udalak. Zerbitzu publikoen sendotzea, auzuen garapena eta inbertsioa ahalmena lehenetsiko ditu. Iruñeko udalak 204,54 milioi euroko aurrekontua aurre ikusten du 2018erako, non gastua ia 4,1 handiagoa izango baita 2017an onetsitako aurrekontuaren aldean, eta hartara Iruñan 2011tik 2015 bitartean izandako aurrekontuen aldean guztira 14,56ko igoera lortuta. Horrek esan nahi du kopurutan aurtengoan baino 8,04 milioi gehiago dagoela gasturako, hiru arrazoi nagusi direla medio. Batetik, ekonomia bilakaera ona izaten ari da hirian eta horrek berekin dakar udalaren diru sarrera gaitasuna indartzeko aurreikuspena. Bestetik, zenbat urtetako joera negatiboaren aldean hirigintza sustapenera bideratutako udalaren lursail salmenta suspertzen ari da. Eta azkenik, 2017ko kontuen betetze maila bide ematen du gastua handitzeko, beti ere aurrekontu egonkortasunari buruzko legeak ezartzen dituen parametroekin bat. Aurrekontuen onespena urtarriaren 16erako aurre ikusten da eta hala gertatzen bada, Iruñeak berritutako aurrekontuak izango ditu 3 ekitaldiz jarraian agintaldi oso baten aurrekontu luzatuak eduki ostean. Aurrekontuen proposamenak gizarte prestazioak bermatzearen aldeko apustu egiten du, egonkortasunari bultzada eman nahi dio enplegu publikoari dagokionez, udalak ematen dituen zerbitzuen kalitatea etengabe handitu nahi du eta inbertsioa ahalmena hobetu, beti ere, auzoak erdigunan jartzen dituen hiriaren garapenerako eredu bat bultzatuta, auzoak baitira herritarren gandik gertuen dauden unitateak. Hori azpimarratu du Iruñeko alkate Joseba Sironek aurrekontuen proiektua jendaurran aurkezteko udaletxean egindako ekitaldian. 2018 urteko aurrekontu proiektua 204,5 milioi eurokoa da gastuei dagokienez. Kopuru hau 2017 urteko aurrekontuena baino 4,1 gehiago da. Horietatik 15,9 milioi inbertsioetarako erabiliko delarik. Zerbitzu publikoak bermatu, auzoetako hobekuntzak eta inbertsio gaitasuna areagotzea dira aurrekontu hauen 3 oinarri nagusiak. Kontu gehiago utzizkigu gaurko egunak, espediente ezarri diote gas natural Fenosa eta Endesari 2016ko urritik 2017ko urtarrilera bitartean argindarraren prezioa barkatu manipulatu zutelakoan. Espainiako merkatu eta lehia batzordeak espediente ireki die gas natural Fenosa eta Endesa konpainieri 2016ko urritik 2017ko urtarrilera bitartean argindarraren prezioa manipulatu zutela pentsatzeko zantzuak aurkitu ostean. Zehatz mehatz esan da ustez sektore elektrikoari buruzko 24/2013 legea larriki urratzea leporatzen diete bi konpainia horiei. Energia zuzendaritzaren esanetan tarte horretan handizkarien merkatuan Pol izenaz ezagutzen dutena, argindarraren ekoizpena manipulatu egin zela pentsatzeko zantzuak daude murrizketen merkatuan ohi baino diru sarrera handiagoak lortzeko. Lehia batzordearen iritziz konpainia horiek ezohiko eskaintza egin zuten murrizketen merkatuan parte hartzeko eta diru gehiago irabazteko.
eta hiriguneak diseinatzeko beste modu batzuk hartuko ditu kontuan gaur egungo erronkei aurre egiteko. Nafarroako gobernua konpromiso hartu du etxebizitzak eta hiriguneak diseinatzeko beste modu batzuk aitortzeko zahartzearen errealitateak eta hirugarren adinekoen beharrek gaur egun sortzen dituzten erronkei aurre egiteko. Nasubintza etxebizitza sozietate publikoa adinentzako etxebizitzen proiektuari da bultzatzen Iruñeko Azpilagaina auzoan eta Herriberrin bertako udalekin batera. Foru Gobernuko eskubide sozialetako lehendakari orde Miguel Aparrak Paz Martín arkitekto eta artista madrildarraren envejezando erakusketa harrigarria aurkeztu du baluarteko harresiaren aretua. Nasubintza sozietate publikoak Patxi Mangadoren arkitektura y sociedad funtzioak eta Euskal Herriko arkitektoen elkargo ofizialak ekarri dute erakusketa hori Iruñara izan ere, hiru erakundeok eztabaida eta gogoeta prozesu bati ekin diote etxebizitza eta arkitektura politika publikoek irtenbide berriak eman beharrari buruz, hirugarren adinekoak eta zahartze aktiboak gaur egun sortzen ari diren erronka handiei erantzuteko. Eta Osasun Departamentuak bertzalde berriz bultzatu du osasun zerbitzuen erabilera eraginkorragoa sustatzeko kanpaina bat. Osasun Departamentuak berriz bultzatu du osasun zerbitzu publikoen erabilera eraginkorragoa sustatzeko kanpaina bat. Arazoa beti berbera ez bada, irtenbide ere ez lemapean, eskuragarri dauden baliabideen erabilera egokia sustatu nahi da, hiritargo osoak ahalik eta arretarik egokiena jaso dezan, eta osasun sistemaren funtzionamendua azkarragoa eta eraginkorragoa izan dadin. Beharren araberako zerbitzu aukera desberdinen inguruko informazio ematea da kanpainaren helburua eta baita zerbitzu horien erabilera arduratsua sustatzea ere. Pertsona bakoitzak momentu bakoitzen arreta honena lortzeko helburuarekin kalitate egoki batekin eta ahalik eta denbora gutxienean. Zerbitzu publikoen eraginkortasun handiagotzea da bilatzen dena eta hala profesionalen eta erabiltzaileen asebetetze maila hobetzea. Kanpainak hiritarrek eskura dauzkaten osasun arretarako 5 mailak desberdintzen ditu, gradualki ordenatuak osasun egoeraren eta larritasunaren arabera. Hala, presentzialak ez diren arreta fase gisa, baliabideen lehen maila bat plantatzen da, prebentziora eta autozaintzara bideratuta, eta bigarren fase bat eskuragarri dauden online eta telefono arreten zerbitzurako. Hirugarren tokian daude osasun zentroetatik eta lehen mailako arretara kontsultagietatik egiten diren arreta presentzialak. Laugarren mailan ospitalez kanpoko larrialdi zerbitzuei egiten die referentzia eta azkenak ospitaletako larrialdiak hartzen ditu barne. Eta ez behar baten berri eman bat dizugu orain, motor gidari bat larri zauritu da Iruñeko Biurdana kalean izandako istripuan. 20 urteko motor gidari bat larri zauritu da igande honetan Iruñan gidatzen zuen motorra bidetik aterata Iruñeko udaltzaingoak jakinarazi duenez. Ez beharra biak 10 gutxietan gertatu zen Biurdana kalean eta zauritutako emakumea Nafarroako ospitalgunera eraman zuten. Bestalde bide segurtasunaren kontrako delitua leporatu diote asteburuan 30 urteko autogidari bati alkoholaren eraginpean gidatzeagatik. Antza denez, auto bat argirik gabe abiadura handian eta zibarena egiten ari zela ohartarazi zuten hainbat lekukok. 4 ordu geroago erreginaren aldapakalean alkoholemia proba egin zioten eta baimendutako tasa bikoiztu zuen. Horrez gain, 28 urteko beste auto gidari batek positibo eman du alkoholemia frogan Nafarroa Behera kalean bidetik atera ostean. Eta eguberriak joka ditugu eta honen abidibide Olentzero San Ignazioko gaztain saltzailearekin etorriko dela Iruñara aurten. Olentzero San Ignazioko gaztaina saltzailearen eta bere guardiarekin batera aterako da nobedade gisara aurten Iruñan abenduaren 24ko arratsaldean. Desfile arratsaldeko 6 hasiko da Iturralde eta Suite kalean, lehenik Askatasuna plazatik, Paulino Caballero kaletik eta Nafarroako Gohortetatik igaroko da. Bigarrenik Carlos Hirugarrena, Noblearen etorbidetik, Gazteluko plazatik eta Txapitela, Mercaderes, Estafeta eta Amaia kaleetan zehar igaroko da eta Iturralde eta Suite kalean bukatuko du bere ibilbidea arratsaldeko 8 aldera. Udaletxera 6:20 aldera helduko da Olentzero, Pamplonesa banda eta mutiko alaiak abesbatzak lagun dituela. Olentzerorekin batera txistulariak eta txalapartak, Zubietako joaldunak, Oberena eta mutiko alaiak dantza taldeak, Oberena eta mutiko alaiak fanfarrea,
Leitzako trikitilariak, Aizaldiko gaiteroak, Leitzako Kristina Saralegiren 258 animalia eta egun sentia bezbatza joango dira. Abenduak 19 gaur astearteak goazen egunak utzi zizkigun lerroburuak errepasatzera. Ezkerrak ezetzari eutsi dio zerrenda bakarraren auzian batzarrari bizkarra emanda. De Simonek esan du PSNek lista bakarraren kontra aurkeztutako legea babestuko dutela. Zerrenda bakarraren kontrako PSNren lege proposamenari osoko zuzenketa aurkeztu dio geroa baik. Zerrenda bakarraren auzian Labek eztabaida publiko baterako konbita egin du. 2018rako 204,5 milioi euroko aurrekontu proposamena aurkeztu du Iruñako udalak. Espedientea ezarri diote Gas Natural, Fenosa eta Endesari 2016ko urritik 2017ko urtarrilera bitartean argindararen prezioa manipulatu izan zutelakoan. Nafarroako gobernuak etxebizitzak eta hirigunea diseinatzeko beste modu batzuk hartuko ditu kontuan, adibidez, zahartzearen egungo erronkei aurre egiteko. Osasun departamentuak berriz bultzatu du osasun zerbitzuen erabilera eraginkorragoa sustatzeko kanpaina bat. Motor gidari bat larri zauritu da Iruñako Biurdana kalean izandako istripuan. Olentzero San Ignazioko gaztaina saltzailearekin etorriko da aurten Iruñera. Eta hausi izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta astearte ona izan. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribit eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.